Busturialdea, Urdaibai, neguan ere helburu turistiko erakargarriagoa eta praktikoagoa izan dadin, negu honetan ere eskaintza turistiko bateratu aurkeztu dute Mundaka, Gernika Lumo eta Bermeoko udaletako turismo bulegoek. Bertan besteak beste Gaztelugatxeko Doniene, Bermeoko Arrantzalen Museoa, Talako Murala, Santa Eufemia, Santa Maria eta San Francisco Eliza, Gernikako Bakearen Museoa eta Euskal Herria Museoa, Batzarretxea eta Jaialai pilotalekua agertzen dira besteak beste. Gainera, Nordic Walking, itsas ibilbide ezberdinak edo oinezko ibilbideak surfa zein urpekaritza moduko aukera ezberdinak turismo aktiboa egiteko. Bermeoko udalaren kasuan, irubebikoitza bermeo.eus webgunean dago informazioa eta baita Twitter eta Facebooken. Gainera, Urdaibaiko turismo arloko enpresa guztiei helaraziko zaie eskaintza turistiko bateratua euren bezeroei eta Urdaibaiko eskaintza turistikoaren berri emateko. Era praktiko baten, Gernika, Mundaka eta Bermeoko udaletako turismo bulegoek era praktiko eta erakargarrian aurkeztu nahi dute eskaintza turistikoa.